Bideo honen helburua Zurriola ikastolako DBH-ko buletinaren ezaugarriak azaltzea da. Hasteko, azpimarratu nahi dugu ebaluazioaren eta bertatik ondorioztatzen den buletinaren helburua ez dela ikasleen sailkapen bat egitea. Ebaluazioaren bidez ikaslearen bilakaera ezagutu eta hobekuntza eremuak identifikatu ondoren, aurrera egiteko estrategiak ematea dugu helburu. Hiruhilekoaren bukaeran, bilakaeraren berri emateko buletin bat helarazten dizuegu familiei, zuen seme-alaben uneko informazio zabalarekin. Buletinak bi osagai nagusi ditu, arloaren edo ikasgaiaren balorazio orokorra eta funtsezko konpetentzien garapen maila. Lehenengo zatian, hiruhilekoan ikasitako arlo guztien informazioa ematen da. Bigarrenean aldiz, funtsezko konpetentzien garapen maila adierazten da, diziplinarteko ikuspegitik, hau da, arlo guztietan hautemandako garapena kontuan hartuta. Arloen balorazio orokorra zein funtsezko konpetentzien garapen maila adierazteko, 4 mailako eskala erabiltzen da. Maila horiek, xumea, oinarrizkoa, egokia eta bikaina dira. Xumeak adierazten digu ikasleak ez duela lorpen maila nahikoa izan ebaluatutako alderdi horretan. Beste 3 bidez adierazten da ikasleak lorpen positiboa izan duela, noranzko gorakorrak kontuan hartuta. Arloaren balorazio orokorraren berri emateko 3 alderdiri erreparatzen zaie. Arloko ezagutzen eskuratzeari, egoerari aurre egiteko gaitasunari eta elkarrekintzarako eta norbera izateko gaitasunari. Ezagutzen lorpen maila neurtzeko erreferenteak helburu didaktikoak dira, eta buletinean arlo bakoitzean definitutako helburu didaktiko horien lorpen mailaren berri ematen da. Gelako lanketan, ikasleak helburu didaktiko bakoitza ebaluazio irizpide edo EI desberdinetan banaturik dauka. Ezagutzak modu honetara definitzeak onura handiak ditu hainbat alderditan. Batetik, ikasleari ikasten ari den hori zer den hobeto ulertzen laguntzen dio, eta bestetik, arloaren balorazio orokorretik haratago, zein aspektutan hobetu dezakeen ulertzen ere laguntzen dio. Azken batean, bere prozesuaren kontzientzia hartzen laguntzen dio. Baina zertaz ari gara egoerari aurre egiteaz ari garenean? Gaur egungo ikaskuntza ereduaren helburua da ikasleek arloetan ikasitako ezagutzak egoera errealetan aplikatu edo integratzen jakitea. Konpetente izatea alegia. Horregatik, arlo bateko ezagutzak landu ondoren, gure ikasleek integrazio jarduerei aurre egin behar diete. Jarduera horiek mota desberdinetakoak izan daitezke. Banakako proiektuak, konpetentzia azterketak, taldeko proiektuak eta bar. Eta jarduera horiek baloratzeko erreferenteak, pertinentzia, koherentzia eta edukien erabilera dira. Pertinentzian islatzen dena da eskatutako zereginari erantzun ote dion. Koherentzian ordea, emandako erantzunaren lotura edo zentzua baloratzen dira. Eta azkenik, edukien erabilera neurtzen da zenbateraino aplikatu dituen ebaluazioan ikasitako ezagutzak. Azkenik, arloko ezagutzak eskuratu eta hainbat egoerari aurre egitea bezain garrantzitsua iruditzen zaigu prozesu horretan ikasleak izandako garapen pertsonala. Hori neurtzeko, euskeraren erabilera, errespetua, taldean ikasteko gaitasuna, autoerregulatzeko gaitasuna eta bere ikasketa prozesuan duen ardura aztertuko ditugu. Bukatzeko, gure ebaluazioa ez da mugatzen arlo bakoitzera, eta funtsezko konpetentzia guztien berri ematea ere badu xede. Izan ere, arloz-arloko garapen bereizia ikusteaz gain, ezinbesteko jotzen dugu ikaslearen ikuspegi orokorra ere izatea, funtsezkoak diren konpetentzietan nola aritu den ikusi ahal izateko. Konpetentzia horiei, arlo batek baino gehiagok eragiten die beti, eta arlo horietako bakoitzaren helburuetan jasotako informazioarekin osatzen dira. Horretarako, funtsezko 8 konpetentzia zehazten dira buletinean. Hizkuntza komunikaziorako konpetentzia, konpetentzia eleaniztuna, matematikarako eta zientzia, teknologia eta ingenieritzarako konpetentzia, konpetentzia digitala, konpetentzia pertsonala, soziala eta ikasten ikastekoa, herritartasunerako konpetentzia, ekintzailetza konpetentzia eta kontzientzia eta adierazpide kulturalerako konpetentzia. Hasieran esan bezala, ebaluazioaren izaera hezigarria dugu ardatz Zurriola ikastolan. Izan ere, ebaluazioa kalifikatzeko tresna bat baino gehiago dela garbi dugu, ikaslei beren prozesuaren kontzientzia hartzen eta aurrera egiteko erabakiak hartzen laguntzeko tresna bat baita. Bide horretan, ikaslei autorregulatzeko aukera ematen diegu, hobetu nahi dituzten alderdiak hobetzeko aukera emanez. Azken batean, helburuak lortzea dugu xede,
bakoitzaren erritmo eta prozesuak errespetatuz. Halaber, ikasle batek ebaluazioaren amaieran arloren bateko ezagutzen atala gainditu ez badu, atal hori hobetzeko aukera izango du errekuperazioan. Bertan, gainditu gabeko ebaluazio irizpideak gainditu ahal izango ditu. Aukera berri horren ondoren, ebaluazioko buletina eguneratu egingo dugu, erdietsitako lorpen maila islatuz. Aldiz, ikasleren batek egoerari aurre egiteko atala edo elkarrekintzarako eta norbera izateko gaitasunaren atala gainditu gabe baditu, hurrengo ebaluazioan izango du horretarako aukera atal horien jarraikortasuna dela eta. Eskerrik asko.